Gaurko gaia, atzo, geure herria, atzo, gaur eta bihar dugu. Horri buruz hitz egiteko, konbidatu dugu David Zapirain. David Zapirain aspalditik ezagutzen dugu, 2000 urte, 2001 inguru hortan izan ikerketa bat egiten, liburu hau emaitza izan zuen, ez? Altzori altzora, ibilaldi historikoa altzontzea. Liburu hortan, Davidek, nola baite, aztarna datik hasi eta 20. mendea arte bitarteko, ibileraren zantzu nabarmenenak edo bildu eta modu sailkatu batean eskaini zizkigu. Besterik ez, momentu honetan, erein kultur zerbitzutako burua da edo lantalde handi bateko idea eta bera imango digitza. Gero segidan, Manu Lanok eta Mikel Gorrotxategi hartuko dute hitza, altzoko basariak, bizimoduak eta beste, jarri du izenburua hitzaldi horri. Eta hauek, pixka nola eta jutzen jontan gure herriko ezurdura hau zalduko digute, segitasun batzuk emanez, topiko izenai, azaren izenai, buruz, eta bai. Hitzaldian amaieran, tartetxoa egingo dugu. Kaldera egiteko daukera emango dugu, falta izen bestei. Eta ondoren, oituro guzela, tartetxo bat, tapera hartu edo aitzea hartu, eta egin ezentu dutela, baduitzea hartu daukera. Eta ondoren, minutua edo, hemen elkartu goge berritze, atzon etorkizunaz, hitz egin eta gogoetatxo egin. Horixe, besterik gabe, David, idea dugitza, ia nola gozaten hemen gure benarria. Egia da, esan nion, ez zaizu ezer askori gelditzen menditar, Highlandar basati haienik. Gutxi, esan zuen, ezertxo ere ez gizona, eta Highlandetan jaioa naiz. Eta klanak gaitari eragiten dionean, jotzen duen doinuari segi behar. Leinua eta ahaidetasuna, hori lehen bizi. Hori da aitak erakutsi zidana. Eta lan ederra jarri dit. Oraintxe bertan sartuta nabil nire lehengusu gaztearen aldeko auzi batean. Bere eskontza kontratuaren araberako jabetza ere erreklamatzen du. Jabetza konfiskatua. 5 pitoa sola. Eta men nabilkizu kasua bere gain ardezan nik adinako gogoa duen bati burua berotzen. Ondamen garbia izanen delako bihontzat. Orban beltza. Epela dioen burdin marka bat atzekaldean, jendeak behiei jartzen diena bezalako. Baina zer egin nezake, estiguar naiz deituraz, horra, eta nire klanaren eta nire familiaren alde borrokatu behar. Egunon, David Zapirain naiz, Jesusek aurkeztu bezala, eta zuen buruari galdetuko diezue zer dela eta hasi naiz irakurtzen novela baten pasartea. Novela hori Catriona du izena eta Stevenson handiaren novela historikoetako bat da. Lehenik eta behin, eskerrak eman behar dizuet berriro ona gonbidatzeagatik. Eta hau irakurri baldin badut da azaltzeko, lehenik eta behin, zergatikan gonbidapen hau onartu behar duan ezinbestez. Ze klanak leinua gaita jodu, eta ni haren soinua segitu behar dut. Naiz eta nire buruan estiguar abokatua atakastuan sartu onarpena egiterakoan. Baina hori ez da borondatezkoak. Leinua gaita jodu eta bertan agertu behar da. Ze nola bait, arrazoi asko batik, leinu honen lehengusu txikitzatakat nire burua. Ez soilik, liburu hau idazteko parada izan genuenean orain dela, eta 5 urte. Eta horren nola baiteko zorra sortu du
nigan eta liburuarekin nirekin baten egin zuen Juan Karengan. Baita ere, niretzat, altzo oso toki berezia elako liburu hau baino lehen. Eta hori da, lehenik eta behin kontatuko dizuedana, izkatu gertzeko zergatikan onartu dugun ataka honetan sartzea, baina baita ere zuek proposatu duzuten gaiarekin lotuta delako. Alegia, iragana, orainaldia eta geroa. Eta nola, sekuentzia horri, iragana, orainaldia eta geroa, osatzen duen komunitate edo toki edo herri baten historia. Baina, historia oso gauza arraroa da. Modu askotan kontatu daitekena eta interes askotakoa. Eta era berean gure gizartea dago une historikoz beteta, baina zerbait ez baldin bada historia dira justu uneak edo puntu zehatzak. Hori puntualak dira. Baina era berean, posible da galdetzea, ea pertsona bate bizitzaren zehar, bizi duena ezote den historia jada. Alegia, esaten dizuen, nik zuen leinuaren lenguzu txikitzat hartzen dudala nire burua, eta hori da, gu aurrak ginenean, altzora askotan etorriak gara, asteburu pasa. Eta zergatikan etortzen ginen asteburu pasa, gu trintxerbeko kaleume sasi basatia ginen, dun eta bizi ginen toki triste, hitz, gris, zikin batean, erdalduna zena, eta orain komentatzen genuen, orain dikan ezakit zergatik, baina Don Estebe eta Altzo ziren guretzat aisialdi tokia. Trintxerpen bazegoen aisialdi talde bat, Eliza inguruan, eta beti irtera horiek zirenez erretore edo apaizaren etxean, bai Don Esteben, bai hemen, pentsatzen dut hori zela konexioa toki horietara aurrak eramateko tarteka beste giro batean bizitzeko 48 orduz. Claro, gu joaten ginen tren hartzera Herrerara, hori gertu zegoen, trenarekin alegin jetxi ginen, eta handikan onera oinez egotzen ginen. Eta horra azten da ja perspektiba historikoa. Asko aldatu alda, herria, zure azken bizitatik, nire azken bizitatik ez. Niretzat, nire perspektiba kasi historikoa toki honekiko da, umengokoa nintzenekoa, liburu orkestu nuen bitartekoa. Eta, bueno, bai, aldatu da, etxe gehiago daude. Hor. Eta paisaren ditzean, jazda baratza itxia. Eta frontoia horrendik handago libre, zen, gu hemen, pilota bat ateratzen genuen, eta inork ez igunez pilota lapurtze, ez botatzen, ez. Berrogeta mazazpi urte dezutenak, oso jende lasaiak inbilitatua, eta eskuzabalekoak izan zarete arrotzekiko. Hitza ematen dizu. Baina, bueno, zer gehiago ikusten genuen? Ikusten genuen berdean. Ez galdetu baina, orain zagazti gehiago daude orain dela 55 urte baino? Pues igual bai. Baina niretzat segitzen izaten berde. Ikusten dut Etxeberriak, eta baserriaren kontzeptua igual aldatu da pixkat, ez dakit nik etxe hauek baserriak direnik ere. Tontakeri bada, da pertsona baten bizipena. Hori alda historia. Hori izan daiteke historia, jartzen badugu, bere lerro, denbora lerroan. Eta pertsona baten bizipena, bihurtzen baldin bada,
eskatzen duen esperientzia. Orduan galdera da, zuentzat asko aldatu alda herria. Paisaia aldetik, ohitura aldetik. Lana zuen gurasoek, zuen autonomonek, lana egiten zuten baserrietan. Zuek, zenbat denbora behar dugu gaur egon Trintxerpetik onera kotxez etortzeko? 30 minutu. 30 minututan Gipuzkoan horrelako aldaketa kulturala eta ohiturazkoa Basatia aldago. Alderantziz da, Pasaian oraindik ez dago zuen Batzarremuñoko bezalako tokirik. Orduan, zein da hemen baser giro batean du, abentzora zoaz, zenbat aldatu da mundua 40 urte horietan? Manu gero esango dizuet. Baina zuen 60 urte dezutenek, zuen aitona monak ezagutu baituzue eta haien historiak, beraien aitona monenak entzu baituzue, zenbat urte atzera egiteko gai zarete? 150? Zertarako behar dezute historialaria. Zuek kontatu behar dituzue zuen historia. Baina, bueno, hau dena zen, zertaz hitz egingo dut nik? Ibilbide historiko horretaz? Bale. Ibilbide historikoa osatzen ari gara eta osatzen ari zarete. Eta niretzat gauza zoragarria da, eta ja ez da bakarrik, Jesusek gehitu eta etorri, baizik eta ez da ohikoena herri txiki baten jendea biltzea gauza hauetaz hitz egiteko, eta garbi izatea hitz egin behar duela bere geroaz historia aipatzea. Ze normalean, badu joera bat gure arazoak iraganean bukatzeko. Ez dakit zer uste dugu izan ginela, eta ez dakit zer pentsatzen dugu antolatzen genuela, eta orduan horrela izan behar du ere aurrerantzean. Igual, hobe dugu, azken pentsatzea, nahi dugun etorkizuna, oraintxe bertan, asmatu egin behar dugula, gerta dadila. Eta hori da pixkat, historia ulertzeko bi modu. Eta horregatik, liburuari jarri genion azpititulua, ibilbide historikoa iruditzen zaitu orain zoragarria. Ze, guzti honetaz, hau idatzi genuenean, ez genuen inolako hausnarketa edo pentsamenturik egin. Gure asmoa zen, erakustea, badago historia bat, jendea ez duela ezagutzen, merezi duela ezagutzea, baina ez genuen oraindik ikusten aurrera joateko nola begiratu behar den atzera. Eta ez da brujula bezala jarrita, baizik eta kotxean goazenean erretrobisorera aurrera joateko begiratzen duzu. Bueno, hau zan pixkat aurkestea, zergatikan okeratu dudan zati hau, sarrera arraro bezala. Baina, badago beste arrazoi bat. Eta abokatu honek bere buruaren, edo bere egoera, edo bere angustiaren berri ematen duenean, kontatzen duena, errepikatuko ditut gauza batzuk. Aitak esan didana, ahaidetasuna, zenidetasuna eta leinua edo klana, nire abizena, eta aipatzen duen lantzen ari den bere lehengusuaren auzia da, lehengusuaren eskontzatik sortzen den galapita bat. 18. mendeko Edinburgon daude. Edinburgo hori eta Altzoko giro soziala berdina da. Altzoko norbait
1756 urtean hartzen badezute eta usten badezute han, ez du inolako zailtasunik ulertzeko klabe horiek. Berriz, balio aldute guretzat. Aitak esan zidana. Zenbat aita amak ditugu hemen? Zuen seme alabek egin dute zuek esan dezutena eskontzeko, ikasteko, palanten alderatzeko, eta alderantziz, seme alabek eskondu alzarete zuen gurasorekin agintzen zuenarekin, iruditzen zaizue hori posible, galdetzen badiozue zuen aiton amonei, ez aian arraroa egingo aitortzea, maitasuna izan dela eskontzaren ondorengoa. Hemen eskontzen ginen ere bai, gure familien interesaren arabe. Bi baserri batzeko, edo baserri bat ez banatzeko, edo ondasunak handitzeko, familia zan, taldea zan, agintzen ziona individuari. Stevensonek berak, 19. mendean, eta bere abentura hau, baino 150 urte dago, horrekin buskatzen du. Berak ez du ikasten gurasoek eta familiak eskatzen dionaz, familia guztiak eritza egiten du eta faroak jartzen dituzte toki guztietan, nahi dute bere zemea horrekin zigitzea eta bukatzen du novelak idazten. Eskotzen da emakume dibortziatu batekin eta ez da bizi giro familiarean. Orduan, 19. mendean, ja, esatea eskondu behar naizela aitare gurasoek esan didatenarekin arraroa zen, baina nera berean esaten ari naiz, 20. mendearen hasieran gurean hori ezela hain arraro. Non hasten da historia? Non hasten da soziologia? Nola bereizten dira gertakizun batzuk historikoak deitzeko? Hor, behar bada, historialari sartu behar da, edo ikerlaria sartu behar da, orden pizkat jartzea. Baina, nolabaiteko kontzientzia izan dezakegu, gure bizitzak ere daudela sartuta ibilbide historiko horietan. Eta gaur egun, altzori buruz beste liburu bat idatzi beharko bazenute, behar bada, zuen familietako, zuen aiton amonetako pasarteak entzun beharko zenituzke ulertzeko nola aldatzen ari den eta ea zuek aldaketa horren parte izan nahi dezuten edo nola moldatu. Orduan, ibilbide historiko honetan zelan egin dezake edo egin dezake historialariak edo adituak, nola interpretatu behar du paperetan dagoena, ze jarrera hartu behar du. Litekeena da edo modu aproposa bat galdera horiek erantzuteko izan behar du. Bereiztea zer eta zein. Alegia, zer bada zerbait fijoa dagola. Paisaia, ez dakit oso fijoa den ere, sagaztiak landu berri dituzten, altzo berde honetan
nun eta dena den lasaitasuna, isiltasuna, edertasuna, malda hiru arte eta arrobia ikusi arte izango da, claro. Ze hori igual ere, altzoko partea da, edo ez da. Orduan, badago zer fijoa dena. Gure kultura da fijoa, zer da gure kultura? Hizkuntza dugu fijoa, behar bada euskaldunentzat hori da geratzen zaigun helduleku esanguratsuena. Baina horretaz gain, zer baino oso zaila da identifikatzea, zeintzuk garen errazagoa da azaltzea. Hau da, zer da zerbait fijoa. Eta jartzen baldin badugu gure ibilbide historikoa edo gure geroa ustez geldoa den horretan, ez gara handikan aterako. Ja, baina ginena gara, ja, baina nezarete eskondu zuen familia behar zuenarekin, baizik eta nahi zenutenarekin. Ez dezute segitu baserri bizitzarekin. Zergatikan segitu behar zenuten horretan. Orain dela urte, altzotarrek eskatzen dutena da, karretera bat jaisteko bide nagusira. Altzo ezen zerbait geldoa egon behar duela denboratik kanpo eta beti nire baratza hori ezitua eduki behar, niri baimena eskatu gabe, ez dakiz ze uste zute altzotarrek gauza horiek egiteko. Ez. Orduan, geratzen zaigu zeintzuk garen. Eta zeintzuk hori bai da zerbait aldatzen dena. Naiz eta beti begiratuko dugun atzera gure referenteak bila, ez gaude behartuak errepikatzen etengabe bizi modu bat. Eta pentsatzen dugunean, edo gu aurra ginenean onera etortzen ginela, eta esaten menun, ze ondo, ze toki edera, hau ez da urteetan aldatu. Eta askotan bertan bizi denaren ere gauza gutxi aldatu badira ere, aski da historiara jotzea eta ikusten dugu zenbat aldatu diren. Azken batean, ez dakit, lehengo txarlan Josu Narbartek aipatuko zizuen, kabroiak kendu dit ideia, bere azken liburuan, hasten da liburua, izarren hautsa abestiarekin, edo poemarekin. Eta zer esaten du poema horrek? Etengabe, ari zarela, aurre egiten errealitate bati, eta etengabe sortzen ari zarela, eta hori dela, gizateriaren lana. Sortuzta sortu. Horrela sortzen dira aukerak, eta horrela gauzatzen da errealitatea. Ez du esaten izarren hautsa garela, baizik eta izan ginela. Bueno, pixkat, historialariaren papera hor kokatu dezakegu, ezta? Horretarako, ulertu behar ditugu, historiatzen edo ikertzen ari garen gertakizunak 5 ikuspuntutik. Bata, ulertu behar dira gertakizunak gertatu diren garaian. Ez gaude epaitzeko ea Zuaznabar familia merezi duen gure baimena edo gure onarpena egin nahi zituen jukutriengatik. Parentesi txikia, informatu naiz ez dagoela Zuaznabarrik ja zuen artean eta horregatik aipatzen dut izen hau askatasun askoz. Izan ere oraindik familiaren pisua balore handia du. Eta herri guztietan dakigu etxe hartakoak ez direla fidatzekoak. Naiz eta gu oso jende modernoa izan, Bueno, ulertu behar da ere gertakizuna denboran zehar, ez puntu isolatu bezala. Ulertu behar da gertakizuna beste eszenario edo beste toki batzuekin alderatuta.
Adibidez, kasu honetan, 18. mendeko altzo Edinburgoko bizimoduarekin alderatu daitezke lasai asko. Eta orduan, lortzen dugu zerbait oso berezia. Ez gara hain bakarrak eta bereziak munduan. Ez da egia altzoko jendea bizi izan dela hemen dekorado polit honetan trintxerpeko aurrok izateko aisialdi osasuntsu bat urtean 4 aldiz. Naiz eta nik historia bat egin dezaket hori kontatuz, baina ez zegoen horrela jarrita helburu horrekin, baizik eta hainbat arrazoien poderioz hori zuertatu da eta gertakizun historikoa bihurtu daiteke edo ez, edo izan daiteke bakarrik pertsona baten memoria partziala balio duela berarentzako, baina ez duela inolako interesik komunitate batekin edo herri batekin partekatzeko. Orduan, ibilbide horiek osatzeko, ibilbide historikoak osatzeko, behar dugu ulertu. Bere tokian, bere espazioan, bere osotasunean alderatuta beste toki batzuekin, eta saiatu behar gara ere, osatzen dugun narrazio hori ez izatea soilik kontakizun bat. Horretarako ja ditugu Stevensonen novelak eta gu baino asko hobeto idazten zuen. Saiatu behar gara ere eskaintzen kontzeptu bat. Kontzeptu batzuk, ideia batzuk laguntzen dutela narrazio hori historia bihurtzen eta ez novela. Eta hau egin daiteke, hain justu, historialaria ez delako pertsona neutroa. Ibilbide historiko bat kontatzerakoan, gure aukerak eta gure hautuak egiten ditugu. Historia ofiziala egunero ditugu irratian. Ni gaur irratia moztu itzali egin dut bidean. Kontatzen duen errelatoa pixkat aspergarria egiten zaila da. Baina horrek eskatzen du historialariak jakitea bere lana ere memoriarena dela. Eta ez dela aldarte bakarrekoa. Historiak idazten duena da gertatu dena zuritu nahi duena normalean. Eta beti idazten da dagoen egoera zuritzeko edo loratzeko. Badago beste historia bat, tradizio handikoa, behetikan idazten dena, esaten dena. Edo bere helburua xumeagoa dena, ez dela akademikoa, baizik eta goiza pasatzea altzo. Orduan, guzti hau kontutan harturik, zer da historialari honek ekar dezake larunbata batean Jesus esan da gero naita jotzen ari naiz tokatzen zaizu dantza egitea? Gauza gutxi. Eta gehiena liburuan esana. Baina, orain magia trukoa esan da gero niretzat, zer den ibilbide historiko bat, eta historialari bezala, ze ekarpen txikiak egin dezaket kanpotik, zuek bizizareten errealitatean, ze demontre esaten dute agirizarrek altzori buruz. Islatzen aldute garapen hori ez dela zertan izan behar nire bizipena, baizik eta 200 edo 400 urtetakoa. Har dezagun guzti honen aitzakia den 1000. urteko agiria, nun eta altzo agertzen den Gipuzkoari lotuta lehendabiziko aldiz historia. Hain da kasualitatea, gorde izan ez balitz agiri hori, beste data batean
ospatuko genukeena. Eta 6 hilabete barru ez dakin ongo monastegian agertzen baldin bada beste dokumentu zahar bat, pues, berandu egian dolatzen prizarete hau. Baina kontua da hori dagoen dokumento zaharrena. Eta, hala ere, altzori buruz hitz egiten handu. Irakurtzen badezute, agertzen alda hor altzo nunbaiten errealitate dinamiko antolatu bat. Edo agertzen dira toki izenak gaur egungo altzon daudenak. Orduan, noiztikan existitzen da altzo, betidanik. Gure janboikoa egin zuen mundua 7. egunean, deskantzatu zuen eta 6. altzo egina zuen. Pero, hau, ikuspuntu hau horrela esan da ridikuloa dena, hemen bagaude batzuk, egon garela eskolan, Franco diktadorea dinamiteros bezala jantzita. Eta zein erakasten zera? Espainia zer da? Batasun unibertsala xedea duen izaki bat. Unibertsala, historiatik kanpo dago, betidanik existitu da. Hala izan da beti, eta gainera daka helburu bat, dela batua egotea, betirako, betidanik eta betirako. Betidanik eta betirako dira antihistoria. Ezin da izan betidanik eta betirako. Orduan, existitzen alda altzo betidanik. Zer balitz, hau da, igual bai, baina nire ustez denez zeintzuk, altzo existitzen da, altzo bezala, hala erabaki zuenetik komunitate bat. Nola hartzen dira erabaki horiek? Aukera dagoenean, interesak daudenean, borondate dagoenean, eta gizartean dauden indar korrelazioak hala bermatzen dutenean. Eta altzorako balio duena, balio du konpasa gehiago zabaltzen badu. Baina, bueno, 2025 hemen inguruan ez. Hor, zehatz-mehatz, jendea bizizan. Eta altzotarrak horretan oinarritzen zarete gaur udalerri bat izateko. Baina historian zehar, uko egin diozue udalerri bat izatea gutxienez behin. Tolosarrak zineten. Sentitzen. Baina tolosarrak zineten hor euskera lagungarria zaigu. Tolosarrak izatea da, olanotarrak izatea bezala. Arrak. Ez dut, joan zen, larun batiko ez da beratiztu. Baina, Tolosako udalaren laguntza izatea Olazabal bezalako jaunen aurrean ezaitu egiten Tolosarrak. Baizik eta zuek, borondatez, erabaki ezute, hobeto biziko zaretela, baldin eta Tolosako alguazila eta handagoen poterea aurre egiten dio hemen altzo azpian dakasunen jaunzore. Baina nune batean, erabaki dezute hori ja ezaizuela komeni. Eta 1615 urtean, Gipuzkoako herri askok egin bezala, joan zarete erregeen gana, Espainiako erregeen gana, ezin zen dute joan Inglaterrakoaren gana, eta esan diozue zenbat balio duen berriro udalerria, edo zenbat balio duen udalerria izatea, prezioa jarri du eta pagatu duzue. Eta udalerri bat osatu duzue. Zuek eta Tolosara, Ordizira eta Segurara bilduta zuen guztia. Donostira eta Hondarribira lotuta genuenok hori ezin izan genuen egin. Ez zuten onartu. Orduan, betikotasun hori ez da altzoko. Gipuzkoa ere existitzen da betidanik ezagutzen dugun moduan? Ez. Eta hori ikusten da agiri horretan.
Bueno, tarte horretan beste saiakera batzuk egin zenituzten, altzo osatu nahi zenutena, nolabaiteko berdintasunean, zuen arazoak konpontzeko. Horrela, 1559 urtean, asanblada bat egin zen altzon, eta alkateak erabakizun bere ardura zela, Olazabalgo jauna akatzea. Asanbladan erabakizuten, beraz demokratikoa omen zen, eta akatuta gero, isiltasuna nagusitu zen herrian, hori Italian deitzen zaio omerta, eta hemen inork ez zekien zer gertatu zen. Alkateak ospa egin zuen herritik, eta nora joan zen. Altzoari buruz dugun ikuspegi politoni buruz, asko jota, amezketara, ez? Orduko jendea, ez zuen bidaiatzen, esan moritzen, bere etxetikan beti hor lotuta. Ara nun, ziotenez, dela azkaratetik, dela legorretatik, alkate jauna Mediterraneoraino iritsi zen. Orduan, ibilbide historiko horiek osatzerakoan, ditugun ikuspuntu horiek, ze gure Aiton Amonen eta haien gurasoak ez dira asko mugitu hemendikan eta orain dela 500 urte, altzoko jendea bazekien munduan zehar. Eta bazekien nola egin iez eta nola iritsi toki bat, non eta zailagoa izango zen. Eta honena da, gainontzeko guztiek ere bazekitela hori egin behar zuela iez egiteko norbait. Orduan esaten nizuenean historia osatzerakoan, denboran, tokian, marko luzeago batean, altzotarrak horretan egon zarete betidanik. Edo gutxienez, zuen historia egitea posible denetik. Zein izan da historian zehar altzotarren kezka nagusiena? Behar bada nola administratu toki zoragarri hau. Eta zeinek zekan eskubidea eta zeinek ez, zuen komunitatearen parte izateko. Nik esan dizuet, autoizendatu nahi zela lenguzu txikia, baina hori egin dezaket gaur, lehen bat zeuden bide egokiago batzuk. Horretarako noski, eta kasi bakarra, bi. Bata gizona izatea, eta bestea etxe bat izatea. Baina nago horrela esan da gaizki dago esan da. Ez da etxe bat izatea, baizik eta etxe batekoa izatea. Eskubideak zuen komunitatean parte izateko etxeak ematen zuen. Zein etxe? Buruan jaso genitun nola baten ziren etxe kopuruak edo etxe eskubidunen kopurua zabaltzen. Auzokoa izateko, gaur herritarra zango genuke. Ez dakit altzon auzoa hitza beste zentzu bat eduki dezaken edo eskubidun pertsonari edo etxe eskubidunari erreferentzia egiten handio. Eta zergatik etxe batekoa? Tolosa komenpean zineten bitartean edo jauntxoekin halako diskusioak izaten zenituzten bitartean, hemen inguruan bizi zuten batzuk elkar aitortu ziotelako eskubidea. Eta haien artean, bai Altzon eta bai ez Gipuzkoan baizik eta Euskal Herriko parte zabal batean, batez ere berdea den zatian, aitonen zemetza hori, noblezia hori elkarri aitortzen zioten batzuk besteei. Ez denik, baizik eta hala merezi zutelako, segurazki, zeramatelako mende batzuk elkarlanean eta bere bizitza komunitarioan antolatzen. Eta pisu hori, etxeen pisua, mendeetan zehar segitzen du. Lehen irakurri duan pasartearen denbora berean, Altzon zeuden eztabaida batzuk ziren zeinentza zen eskubide hori.
Zergatik da importantea izatea etxe bat, edo etxe bateko parte izatea. Ze eskubide mota ematen du. Gehien bat, eta ara iristen gara gure beste gai favorito honetakoa, orduan Altzon zegoen lur komuna edo ondazilegiak ustiatzeko eskubidea izatea. Alegia, orbela eta garoa jasotzea, hori importantea baitzen ongarria izateko, edo belarretara paso libre izatea haziendarekin, edo gaztainen ustiak eta izatea. Gauza simple horiek dira eskubide bezala kontatzen zuten. Eta behar bada beste bat importantea dela onartua izatea gizartean berdintasunean. Orduan, Altzon dagoen eztabaida oso rekurrentea maiz agertzen dena da, pertsona batek eskatzen zuenean auzokoa izatea. Eskubide horiek izateko eta baita ere zergak pagatzeko, edo pagatu behar ziren zergan zati bat bere gain hartzeko. Egon daitezke auzi deigarrietako bat da zuaznabar batek planteatzen duena. Kuriosoki ez dago zuaznabar etxean bizitzen baizik eta Jauregi. Eta Matias Zuaznabar, 1740 inguruan, da Jauregi multzoa berritzen duenetako bat. Orduan, zer gertatzen zaio? Bera etxe horretara iritsi da, edo etxe horrek ematen dio eskubidea etxea emaztearena delako, orduan, bera ez da etxe horretakoa baizik. Bera da etxe horretakoa, baina ez jaiotzez baizik eta eskontzaz. Eta dagokio bakarrik auzotasunaren zati bat, eta bera eskatu nahi du auzotasun osoa izatea. Orduan planteatzen du arazo potolo bat, esaten duelako. Hildala bere emaztea eta berak etxea berritu duelako. Orduan nahi du etxearen erdia, berarentzat. Eta etxe erdi horrekin esaten du dagokiola eskubide oso bat. Zer gertatzen da orduan? Esaten dute besteak. Ja, baina ditugun etxeak banatzen baditugu etengabe, etxe bati auzotasun bat egokitu beharrean, zatik eta aina tokatuko zaio. Eta hori ez da posible. Ze eskubidea etxea ematen du, eta etxe batek bakarri daka eskubide bat, edo auzotasun bat. Eta bitan zatitua dago, erdia dakazute, ez. Eta oso eztabaida interesantea hasten da horrekin. Bidean kontatzen du, nola osatuta zegoen, labea, tolarea, eta epailea hasieran esaten du, bai, dagoen guztia bientzat. Eta honek esaten du, ez. Ni nahi dut dena zati. Eta zati bakoitzean egon dadila labea, egon dadila tolarea, egon dadila sagaztiak. Galtzen du. Etxea bakarra izaten du eta auzotasun bakarra. Horrek oso ez du esan nahi Altzoko jendea oso itxia zegoela. Ze etengabe ikusten da dokumentu berean, etxe batekoak ez zirenak ere ondazilegia edo lur komuna ustiatzeko eskubidea zutela. Orduan, jende eskusa bada zan. Beste toki batzuetan askoz etxia izaten da. Eta auzokotasun nahi gabe ez dago ustiatzerik edo disfrutatzerik, ez belarraz, ez garoaz, ez gaztainak, ez ezeraz. Eta guretzat, izan daiteke deuskeri bat. Baina, izatea ongarria, izatea erregaia, segorotza erretzen da nahiko ondo, funtsezkoa da. Eta berriz ere egiten badu jokua, goazen konparatzea beste toki batzuetan. Indian behiak sakratuak dira, jangoikoak hala esan duelako, baina baita ere, aterramendu gehiago ateratzen ditelako, bizirik badaude. Lurra lantzeko, gorotza izateko, horrek bermatzen duelako, erregaia eta ongarria.
Orduan, etengabe altzo historiko horretan ikusten diren portaerak ez dira altzotarren berezitasunak, baizik eta altzo mundu zabalago batean kokatzeko aukera ematen duten ezaugarriak. Geratzen da gai importante bat altzoko bizitzan, dela lur komun guzti horiekin zer gertatu zen. Gaur egun, bastan mantentzen ditu bere komunala edo bere ondazilegiaren edo lurren ehuneko ez dakit astakeri bat, 80 baino gehiago. Altzon, liburu egin genuenean, Antxoni galdetzen diogu, baina ondazilegiak, eta hitza berare ez da erabiltzen. Paperetan, hitz hori, gazteleraz, hitz hori erabiltzen dute, inkluso toki izen bezala. Orduan, zuaznadar honen nahiak adierazten duten ja bizitza ez komunitarioaren gizartea baizik eta individuarena, 19. mendean dauden gerren eraginez, herriak zorrez lepo daude, eta zorra horiek kitatzeko privatizatu egiten dute bere komunala. Altzon ere bai. Eta liburuan, eta gero Manuk ere jaso du, zehatz-mehatz komunal horiek nun zeuden kokatua, zeinek erosi zitun, eta bar. Zer da altzoko berezitasuna? Salmenta hori eta gero, lehen karlista da eta gero, 50 urte beranduago, herriak, udalak, lortzen du bertan bera ustea salmenta. Eta orduan, komunal guztia rekuperatzea. Baina ez zuten gauzatu, edo bai. Baina gauzatu bazuten, esan inun agertu. Ez dakit ezote doden bi idazkariaren aktak baietze. Dago udalbatza oso konplexu batean, nun eta azkenean, alkatearen kalidade botoa erabakitzen du, baietz. Betetzen dute baldintza guztiak, hori berreskuratzeko herri bezala. Horrek ez du esan nahi horrek joan behar dezutela berreskuratzea komunal guztiak, etxe, ze orduan gerra zibil bat egongo da altzu. Baina, gerorako eztabaida izan daiteke apostu bat. Zergatikan, zer erabilera duten orai komunalak? Behiak aldaude, edo sastraka dago. Altzok zergatikan ezin du berriro bermunizipalizatu lurra. Ez dena pixkat. Egite ariketa bat autokonsumorako. Zer dakinik? Ez nahi hemen bizi. Baina, geroa, zuek erabakiko duzutenez, izan daiteke bide bat. Bukatzeko erreparatu diot pixkat orain dela 100 urteko udalbatzari. Interesatuko zaizu aurrekontuan zenbaitekoa zen. 6 euro. Eta, badago nola baiteko kezka bidea, hori beti, lehen esan diazute auzolana, bai, auzolanean bai, baina gogoratu auzolana eskatzen badizue, amiketako hau udalak pagatu behar duela. Hori da auzolana. Baskaria, dios, dedoto. Albaitaria, Gipuzkoako gainontzeko herri guztietan aurrak eskolatzea, zaki zenbat familia daude zigortuta ez dutelako eskolatzen, eta ja, ez da ezer gertatzen, ez dute ondazilegirik kudeatzen, uste dut Santa Barbara izan daiteke? Santa Barbara eta udala, eta akzio batzuk edo dazkatela hor, eta hori udala. Zer esan edo horren, segurazki oraindik bizitza komunitarioa pisu handia zuela, eta batzarre muño hiltzen ez baziren ere, baien artean konponduko zituzten hainbat gauza, nahiko modu zibilizatuan eta epaileari kaka handia eman gabe. Eta jartzen baldin bagara azken datu bezala,
hain dela 60 urte, orduan kontribuzioa pagatzeko egiten duten jabetzen laburpena, badago datu bat niretzat oso deigarria dena, eta ez dakizuentzat, baina zuen lurren, ja pribatuak, zuen lurren 13% garia. 1996. Ez da inbeste. Nire gurasoak jaioa ziren. Hemen zaudetenen erdia segurazki ere bai. Garia desagertzea altzotik da gertakizun historikoa edo ez? Oso ondo markatzen dute ere ze kopuru lurra ematen zaio erabilera bakoitzari. Ni ez naiz gai, ezberdintzeko, deitzen dutena pradera eta pasto. Ez dakitzuek, nola euskeratzen dezute, zein den larra, zein den belarra, ez bata ez bestea, bazka da pasto eta pradera belarra. Gaur egun, zenbat dakazute bakoitzena? Berriz diot, baina ez zaudete obligatua izaten. Zue jakin beharko duzute zer egin edo nola erabili. Orduan, hau da ibilbide historiko bat, errena, baina historiaria ere bere ikuspuntutik kontatzen duena. Eta osatzeko, geroak esango digu zer montre osatu duzute zuek ibilbide historiko horren parte bezala. Eta gehiago ez dut esateko.